Asko gustatzen zait esperientzia bereziak izatea, gauza berriak aurkitzeak ematen duen atsegina sentitzea. Zentzumen guztiek parte hartzen duten emozioak piztu eta harimari luratzen duen bidaia batekin ametxe egitea. Hauxe da nire helburua. Ongi etorria Vitoria-Gasteiza, zure bisita pozik hartzen duen hiri zabal honetara. Aldezaharrean dugu hitzordua. Munduan ongien kontserbatuta dagoen eta monumento multzo deklaratuta dagoen Erdi Aroko hirigune batean. Gremioen izenak gogoratzen dituzten kaletxoz eta kantoiz osatutako multzo bat. Aiztogileen kalea, zapatariena, errementariena, arategiena. Eraikin gotiko bikainak topatuko ditugu bidean. Kordoiaren etxea, Handatarren dorrea, beti zelatan, portaloia. Berpizkundeko jauregiak, 16. mendean eraikiteko leinargi honeko etxeak. Montermoso, Bilasuso, Bendaña, Eskoriaza Eskibel. Etxadi trinko bat, laudorre barrokok zaindua. San Miguel dorrea, oinetan Aioz plaza duena, San Vicente, San Pedro, eta Santa Maria katedraleko dorrea. Santa Maria katedralaren zahar berrizelanek esperientzia guztiz berezi bat bizi izateko aukera ematen du. 13. mendeko katedral zahar baten berrizelanak zuzenean ikusteko privilegioa hain zuzen. Bizikizun hori, izan ere, inspirazio iturria izan da zenbaitentzat. Paulo Coelhok, Abearte nagusiaren erdi-erdian aurkitu zituen bere El Zahir, eleberriko protagonistaren kezken erantzuna. Ken Follettek, katedraleko lanetan aurkitu du Lurraren zutabeak eleberriaren jarraipena izango den eleberriko pasarte askotarako dokumentazioa. Munduko monumentu babestuen zerrendan sartu du katedral zaharra. Hemen ez da ezer isten, zabalik dago lanengatik. Proiektu bizi bat da, berreskuratzeko lanak non bisita haraino luzatzen duena. Horrexegatik, hain zuzen, hiri zaharraren babeserako 11. mendeko erresietan ia 2 kilometroko bisita egin daiteke. Badira leku batzuk, munduan bakarrak direnak. Beren espiritua atxiki, eta zeure historiaren arrastoari jarraitzeko aukera ematen dizutelako. Bizirik daude, eta horrek biziago sentiarazten zaitu. Erdi Aroko alde zaharretik kanpo ere harridura eragiten du Vitoria-Gasteizek. Arkupeak eta Espainiako plaza Euskal Herriko neoklasizismoaren erakusgarri berezitzat hartzen dira. Andre Maria Zuriaren plaza. Eta inguruko oinezkoentzako kaleak hiriaren erdigune biziena dira. Dotorezia handiz erakusten dituzte beren fatxada galeriadunak. Vitoria-Gasteizen galeriak nortasun ezaugarriak dira. Bada dokumentazio idatzia 1852 geroztik halako galeriak badirela frogatzen duena. Beira zurizko arkitektura, udan berotatik babesten duena eta neguan eguzkiaren beroa jasotzen duena. Eraikin zaharrak harmonia ederrean bizi dira arkitekturarik abanguardiakoenekoekin. Foru plaza. Aixiarako eta kirolerako erabiltzeko hirigunea. Justizia jauregia. Caja Vital Kutxaren egoitza berria. Hiriaren, auzo berrien hirigintzarekin eta eraikuntzarekin batera. Eta Eusko Jaurlaritzaren eraikina. Zeren Vitoria-Gasteiz, Euskadiko hiriburua baita gainera. Hemen daude lehendakaritzaren egoitza.
Eusko Jaurlaritzaren egoitza eta legebiltzarra. Orduak joaten sentitu, presarik gabe, egonean egoteko plazer hutsagatik. Denbora eta lekua opari preziatu bat bezala dira, ezin zaie uko egin. Bertan bizitzeko pentsatutako hiri bat da, beste ezeren gainetik. Berdegune erraldoiak ditu erdian. 40 parketik gora daude hiri barruan. Floridako parkea, Prado parkea, Arriaga, Senda. Paisaiaren arkitektura finekoak guztiak. Hiriaren birikan natural ezin hobeak. Hiria eta nekazaritzako ingurumena oreka ederrean bizi dira. Lur sail naturalez eta igarobide ekologikoz osatutako eraztun berde handi batek inguratzen du. 150.000 arbolatik gora dituelarik, Europa guztian pertsona bakoitzeko berdegune eta lorategi gune gehien duten hirietako bat da Vitoria-Gasteiz. Hiri berde hau, edo bertako txokoak gozatu ahal izateko, udaletxeak badu doako bizikleta alokairuko zerbitzu bat. Laranja koloreko bizikletak dira, hiriko hainbat lekutan hiritarrentzat eta bisitarientzat erabilgarri jarriak. Bidaia lagun aukeratzea norberak hartu beharreko erabakia da beti. Zer bisitatu eta zer ikusi ere hartu beharreko erabakiak dira. Vitoria-Gasteiz museo hiri bat da. Bai kaleetan eta plazetan dauden eskulturengatik, bai bertan dagoen museo sare aberatsagatik. Batzuk klasikoak, arte ederretako museoa edo arkeologiakoa adibidez. Erlijiosoak, arte sakratuaren museoa eta farolen museoa adibidez. Tradizionalak, Fournier museoa adibidez, munduko kartabildumarik onenarekin. Gaur egungo arte adierazpenak 3 leku handi ditu agertzeko. Montermosoko kulturgunea, Beñolako urtegia barnean hartzen duena. Artium, arte garaikideko Euskal Zentro Museoa, bisitariari ongietorria egiteko zeru puska kristaldu bat prestatu duena. Eta aurki, sorkuntzaren beste erreferentzia gune bat, Krea. Publiko guztiek kulturaren esperientzia izateko modu bat topatuko duten abanguardiako zentro bat. Kultura agenda oparoa da. Badira nazioarteko jaialdiak, hala nola, magiakoa, jolasetakoa, antzerkikoa, Azken Arrok Festival, antzinako musika astea edo jazaldia. Urtero astebetez, uztailean, New Orleansi txanda hartu eta munduko jazz hiriburua bihurtzen da. Izen handiak etorri dira eta sinatu dute hiri honetan. Sonny Rollins, Paco de Lucía, Wynton Marsalis edo Nora Jones adibidez. Zenbait, Marsalis adibidez, eskultura bihurturik geratu zen Floridako parkean, eta Gasteizi eskainitako suite batez utzi zuen ona etorri izanaren testigantza. Topaketa erakargarri bihurtzen duen hiri bat, eta profesionalik exigenteenen esku instalaziorik modernoenak eta eraikin historikoak jartzen dituena, non elkartu izan dezaten eta kongresuak eta bestelako ospakizunak egiteko lekua izan dezaten. Nire bidaian pausaldi bat egin eta sorginkeria bihurtu zait. Hiri osoa inguratzen duen magiarekin bat egiten duen lilurazko giro bat. Hotel eta ostatu eskaintza eskakizun guztietara egokitzen da. Establezimendu moderno, eroso eta begikorrekin. Kalera irten ezkero, terrazetan, tabernetan, sentsazioz betetako mundu bat zain. Pintxoak, miniaturazko sukaldaritza, tabernetako barran erakusgarri. Mundu osoan ezaguna den euskal gastronomiak baditu hemen ere erreferentziazko izenak.
Sukaldaritza honek bezerorik finenak ere harriturik uzten ditu. Arabako Errioxako ardorik onenez horniturik beti ere. Ardo horiek dastatzeak nortasun indartsuko lurralde erakargarri batera eramaten gaitu zuzenean. Mahastiek eta upelategiek, nazioartean izen handia duten arkitektuek eginak gainera, asko, 1000 usainez, 1000 kolorez eta bestelako 1000 nabarduraz janzten dute paisaia. Vitoria-Gasteiz da ardoaren bidea egiten hasteko abiapunturik egokiena, baina baita Araba eta Euskal Herria ezagutzen hasteko ere. Oso hurbil daude Laoiako eta Iruña Beleia erromatar hiriko lehenengo biztanleen aztarrenak. Donejakueko bideak aztarren bikainak utzi zituen Armentian, Estibalizen, Gazeon eta Alaizan. Ainanak ezaltzan, mende askotako gatza biltzeko lanek zurezko terraza sail bikaina utzi dute. Edo Arabako lau parke naturaletako paisaia basatiagoa, golf zelaietako lasaitasuna. Eta urtegiak, aisiarako eta kiroletarako prestatuak. Baserrietako euskal arkitektura tradizionalak are ederrago egiten du, ahal baldin bada paisaia hau. Itsasoalderantz begiratzen baldin badugu, Donostia edo Bizkaiko eta Gipuzkoako kostaldea ordu eta erdira baizik ez daude, eta ordu bete baino gutxiagora Bilbo. Vitoria-Gasteizek ederki erakusten du horrela zein leku privilegiatuan dagoen. Hiriaren historia bertako lehenengo eskulangileen eta merkatarien historiari lotuta dago. Tradizio horrek bizirik dirau, denda modernorik finenen eta saltegi berriekin batera, oraindik bizirik dagoen mendetako merkataritza hautatuan. Jai tradizionalen batekin batera egokitzen baldin bazara, joerari jarraitu, eta gozatzea duzu onena. Hiriaz eta bertako biztanleez gozatu, urte osoan zehar. Joerari jarraitu. Zenbat aldiz ezote dieten jaregin nire ametsei. Baina egia bilakatzen direnean sentitzen dut, nire helmuga zoragarria zela.